Azken asteetan nabaria izan da tentsio politikoa Katalunian, baina horrek ez du eragotzi hango egun nazionalean diadan milaka lagun elkartzea. Hala mugimendu independentistak indar erakustaldea egin du bart berriz ere. ANC Biltzar Nazional Katalanaren arabera 700.000 lagun elkartu dira Bartzelonan eta Guardia Urbanoaren arabera 150.000. Tentsioaren adibide izan dira errezek entzun dituen txistuak, gobernuaren dimisioa eskatzen zuten oihuak ere entzun dira ekitaldian eta egunean egin diren beste hainbat ekitalditan ere nabaria izan da tentsioa. Giroa hori izan arren, iaz baino jende gehiago elkartu du ANEZek Bartzelonan. Aurtengo iraiaren 11 izan ere, ez da urte politikoaren hasiera soilik izan datozen hauteskundeen abiapuntua ere izan da, kontuan hartuta zer giro zakarren hasi den orain dela egun gutxi, alderdi independentisten artean gatazka politikoak izan ziren, Laura Borras parlamentuko presidenteak kargutik kendu zutela eta baina azken gertakariek areagotu egin dute tentsio politiko hori. Arratsaldeon guztioi diadaren egun berean hainbat lagunek bat egin dute independentziarako indarra lelopean sortuk Donostian deitu duen manifestazioan Kontxako banderaren bigarren igandea hautatu du sortuk protestarako eta jendez gainezka zegoen hirian gainezka egin du manifestazioak ere. Bertan munduak eta Euskal Herriak bizi duen egoera ezegonkorra aipatu zuen Aritz Arzaiuz, sorturen Gipuzkoako arduradunak beste behin eta ohartarazi kapitalaren logikak agintzen duenean bizitzak atzera egiten du. Horren aurrean Euskal Herriak sakoneko aldaketa bat behar duela aldarrikatu zuen atzo Arzaiusek. Bizi dugun egoera garai ezegonkorretan bizitzen ari garela. Eta hau ez da katastrofe natural bat. Beste batzuk saldu nahi diguten moduan. Egoera honek erantzun behar ditu. Izen-abizenak dituztenak. Herri honetan bizitza eta haren zaintza erdigunean jarriko dituen errotikako eraldaketa horretarako lidergo berri bat behar da. Eta guk argi dugu lidergotza berri hori Euskal Herrian eta zer esanik ez berehalakoan Gipuzkoan ezker independentismoak hartu behar duela. Etxerat elkarteak jakinarazi du Frantziatik Espainiara mugitu dutela Iratxe Sorzabal euskal presoa zabaldu dutenez, Estremerako kartzelan izango da aurrean Sorzabal, Frantzian ezarria zioten kondena beteta. Izan ere orduan entregatu dio Frantziak presoa Espainiari zigorra betetakoan 2015tik da preso. Halaber Espainiaratzearen berri ematearekin batera Etxeratek nabarmendu du kondena epaiak ez duela egiaztatutzat jo Sorzabalek eginiko tortura salaketan eta zehaztu dute jasandako tortura horiek bultzatu zutela Sorzabal bere burua erduntzat jotzera. Badaguardiko magazinean Inazio Oiarzabal sare herritarraren bozeramailea izan dugu gaur gonbidatu nagusi gisa eta euskal presoen azken hurbilketak hizpide halaxe aritu da uneko egoeraz. Ia da oraindik 36 bat preso geratzen dira Euskal Herriratzeko, baina egindako bide hori edo lortutako garaipen txiki horiek ere garrantzitsuak dira, gainera denak lehen graduan ez dago presorik jada, ez dago isolamenduan inor ere ez, orduan azkenean pausoz pauso, azkenean prozesu hori martxan dagoela ikustea garrantzitsua da eta batez ere garrantzitsua dena da bide hori egiten jarraitzea, prozesu horrek aurrera egitea eta espero duguna da 2022 urte hau izatea urrunketaren amaieraren urtea eta behintzat beste egoera bat bizitzeko lehenengo urtea. Hil egin da ostiralean Iturenen zauritutako langilea eraikin batean eguzki oihal bat jartzen ari zela erori egin zen langilean 4 metro egin zuen behera. Ziuetan zen ordutik eta atzo zendu zen 54 urte zituela. Lab sindikatuaren zenbaketaren arabera 57 dira aurten lanean hildakoak. Ekonomia arloko lerrobudekin jarraiki, ez atzera ez aurrera aurkitzen da Arabako metaleko hitzarmenaren negoziazioa. Datorren asterako greba egunak deituak dituzte sektorean, halere gaur bertan hasi dira protestaldiarekin. Arabako metalgintzako sindikatuak lakua aurrean bildu dira astelen honetan, euren aburuz erakundeek ere zer esana baitaukate auzian Joritz Iglesias, elako kidea eta Iebai Intxaurrondo labeko kidea urren ez durren.
Hemen enplegatzaile bat ere badaukagu, izan ere Eusko Jaurlaritza eta administrazio publikoek ere metaleko langile asko dituzte bere baitan, bai zu kontratazioetan, bai egite dituzten kontratazioetan, hainbat esparrutan, eta hor, zuzenen eskatzen diegu haien langile horien subrogazio eskubidea mantendu eduki dezaten, izan ere subrogazio horik ez dago administrazio publikoetan metalean lan egiten duten langileetan, beraz hartu eta bota egite dituzte langileak, eta bestetik beraiek kontratatzen dutenean baldintza duinetan kontratatu dezatela, egin beharko luketen moduan. Gabeko kortea faltan aurrak segituko dugu, izan ere Nafarroako ekonomiari begira kolokan dago Iruñako Volkswagen fabrikaren etorkizuna, izan ere 2026 urtetik aurrerako ekoizpen maila ezin dela bermatu adierazi zuten enpresako goi karguek pasa den astean Iruñean ospatutako biltzarrean. Egoera horrela fabrikako ordezkari sindikalek haien kezka adierazi dute Igor Peñalver, ela sindikatuko kidea. Hori incertidumbre bat 2026tik aurrera, kotxeak berez volumenak oraindik ez direlako bermatu, ez ditugu eta izan daiteke momentu txar bat urte horretan langileiarako. Gizarte Segurantzako Ministerioak goizean elkarrizketa mahaiaren bilera batera deitu ditu eragile sozial, sindikal eta patronal nagusiak sistemaren gehieneko kotizazio oinarrien igoera eta erretiro pentsioak kalkulatzeko zenbaketa aldia izan dira, eztabaidagai bilera horretan edonola ere Jose Luis Escriba ministroak argi eta garbi adierazi du pentsioaren zenbaketa aldia ez dela 35 urtera luzatuko. Bien bitartean Jospo Barruria Bizkaiko pentsioen mugimenduko kidaren hitzetan zehazki hori da Espainiako gobernuaren nahia. Eta orain 25 urtetik 35era pasatu nahi dute. Eta suposatzen dut tontoak ez dira eta suposatzen dut badakitela gazte askok 35 urte kotizatzeko 3 bizitza behar dutela. Bilboko portuak gas natural likidotuarentzako bigarren zamalekua behar duela uste du Jaurlaritzak 2 milioi euroren eta 15 hilabeteko lana litzateke. Espainiaren argi berdea behar du, baina lan horiei ekiteko Eusko Jaurlaritzak argi du, izan ere Bilboko portuak gas natural likidotuarentzako bigarren zamalekua behar du. Azken egunetan Arantxa Tapia ekonomiaren garapeneko sailburuak hainbatetan esan du, bere ustez ezinbestekoa dela argudiatuta dagoenarekin ez direla asetzen beharrak. Espainiako gobernuak iragan uztailean onitzia eman zion eskaerari, baina trantsizio ekologikoko ministerioak oraindik ez dio onitzia eman eta horren zain dago Jaurlaritza. Azpiegitura inbertsio pribatu bitartez egingo litzateke eta 2 milioi euro inguruko kostua izango luke, lanek 15 hilabete inguru irango lukete, eta Tapiak esana du eraikuntza enpresaren bat interesatuta dagoela dagoeneko. Gaizadatuta berriz Bilboko udalaek Hiriko euskaltegien matrikulazio kanpaina jarri du martxan eta Koldo Narbaiza euskara zinegotziak aurtengo leloaren berri eman du. Gaur euskararekin irabazi egingo duzu. Izan ere udalaren helburua da Bilbo euskaldunagoa egitea eta horretarako 19 euskaltegi izateaz batera euskara ikasteko eskaintza oso zabala dagoela nabarmendu du Jon Maguregi, Bilboko euskaltegien bozeramaileak. Aurtengo leloa da hori, euskerarekin danak irabazi egingo dugu. Euskera gure nortasuna da, guk ez badugu zaintzen ez dugu zainduko hori alde batetik, eta beste alde batetik aipatu behar duguna da, gure harremanetan, pertsonala, lanean, ala zenideagaz, ala umeagaz, guzti interesgarria dela. Inoizko eskaintzariko paroena dakagula prest, goizeko 8:00 gaueko 10:00 arte aukera anitz daudela euskara ikasteko, bakoitzak egokien datorkion formularekin. Kulturarrora salto Fermin Muguruzaren Blakiz Beltza bigarrena, Ainhoa, heldu den irailaren 23an estreinatuko da Donostiako Belodromoan zinemaldian eta 2 aste lehenago dagoeneko sarrerak agortu egin dira. 3.000 zauden salgai Belodromorako eta guztiak bukatu dira. Egileek jakinarazi dutenez, filma ikusi nahi dutenek irailaren 23ko estreinaldian egoteko aukera izango dute. Zinemaldiak 100 sarrera jarriko baititu salgai lehiatian emanaldia baino 2 ordu lehenago. Halere sarrerarik gabe geratu direnek irailaren 30tik aurrera ikusteko aukera izango dute, orduan estreinatuko baita zinema aretoetan. Musikak garrantzi handia du joan den mendeko 80. hamarkadan girotuta dagoen Muguruzaren proiektu honetan. Soinu banda irailaren 16tik aurrera merkaturatuko da vinilo bikoitzean, baina gara eta naizeko artidunek aurretik eskuratzeko aukera izango dute.
Eta lerroburuekin bukatzeko kiroletan, Urdaibai 6 urte eta gero gizonezkoetan eta Orio emakumezkoetan izan dira 2022ko Kontxako banderako txapeldunak, biek irabazi zuten aurreko igandean eta biak gailendu dira bigarren igandean bandera etxera eramateko. Bou Bizkaiak irabazi duen 6. Kontxako bandera da bigarren jardunaldian ere, bermeotarrak izan dira azkarrenak nagusitasunez eta donostiarrak bigarren lekua kendu dio Hondarribiari. Bandera irekita zegoela konturatuta edo estrategia tarteko Urdaibaik kolpea jodio itsasoari, urak harrotu ditu, aparra atera eta konturatzerako bizpahiru segundu jandizio donostiarrari. Era berean, lehen metroetatik hartu dute aurrea Oriotarrek, baina 14.000-gatik amaitu dute Arraun Lagunaken, aurretik Oriok lortu duen 3. Kontxako bandera da. Kanporako luzean egin da banderaren jabe Nade eta Agirre patroiak gidatzen duen taldean. Lehen kaletik ziztuan atera da bigarren irteeran, aurrenekoa ez baita balekoa izan, epaien akats bat tarteko. Udan zehar askotan egin du Oriok atzokoa, hanka Arrauni estropada abiatu orduko orbada lana eta trebazia. Lerroburuak horrela heldu zaigun eguneko argazkiari milaka lagun elkartu dira bart, Kataluniako dia da, naiz eta azken asteetan tentsio politikoa nabaria izan den euskal erakunde eta alderdi politikoetako ordezkariak ere bertan izan dira. La majoria del Parlament, un 52%, es defineix com independentista. Per tant, les opcions són clares. O feu la independència o convoqueu eleccions. O independència o eleccions. O independència o donar la veu al poble. Kataluniak eta Euskadik beruen eskubidea erabakitzeko libreki eta demokratikoki aldarrikapen horrekin bat egiten dugu, alderdi bezala. Beti mantendu izan dugu Kataluniaren konponbidea beti elkarrizketaren negoziazioaren eta akordioaren bitartez etorriko dela eta baita ere Kataluniar herriaren gehiengo borondatearen errespetuarekin. EH Bildu konprometitua dago demokraziarekin, konprometitua dago herrien erabakitzeko eskubidearekin eta estaduri gabeko nazio guztien autodeterminazio eskubidea gauzatzearekin, bai Katalunian, bai Euskal Herrian, bai Espainiar estatu osoan eta mundu luze eta zabalean ere. Egun berean Donostian independentziarako indarra lelopean manifestazio jendetsua egin du sortuk. Kontxako banderaren bigarren igandean independentzia egun bizi den egoera ez egonkorraren konponbidea dela sinesten du alderdiak. Bizi dugun egoera garai ez egonkorretan bizitzen ari garela. Eta hau ez da katastrofe natural bat. Beste batzuk saldu nahi diguten moduan. Egoera honek erantzun behar ditu, izen abizenak dituztenak. Herri honetan bizitza eta haren zaintza erdigunean jarriko dituen errotikako eraldaketa horretarako lidergo berri bat behar da. Eta guk argi dugu lidergotza berri hori Euskal Herrian eta zer esanik ez berehalakoan Gipuzkoan ezker independentismoak hartu behar duela. Eta gu ez gera etxipenean eroriko. Ezer ez baitago idatzita. Ezer ez dago idatzita eta horregatik guri idaztea, borrokatzea bokatzen zaigu. Euskal Herrian alternatiba badago alternatiba eta senti dezagun posible dela. Borrokatzeak merezi du. Yeah!
Aipatutakoa ez da izan, Kontxako banderaren bigarren igandeaz baliatuta egin den protesta bakarra, ingurumenarekin lotutako elkarte ezberdinak deituta erraustegien aurka gizakate bat egin duten asteburuan Donostiako Kontxan alderdi ederretik abiatutan. Erraustegiak gelditu sistema aldatu ez klima lelopean osatu dute katea Udane Arbeo. 2 urte dira Donostiako erraustegia martxan jarri zela eta ordutik zenbait arazo izan dira bertan. 3 aldiz errea transformadorea, pilatutako zaborretan sute bat izan da, 2 aldiz kutsatu dute bertatik pasatzen den arkaitzerreka eta gutxienez 96 aldiz itzali eta piztu dira labeak honek suposatzen duen kutsadura gaindosiarekin. Une honetan transformadorea hondatuta dago eta elektrizitaterik sortu gabe ari dira zaborrak erretzen. Ildo horretan ez da azalpenik eman erraustegiaren arduradun tekniko eta politikoen aldetik. Donostiako erraustegiaz gain Bergaran ere Balogren enpresak Jaurlaritzaren eskutik hondakin industrialen erraustegi bat eraiki nahi du. Erraustegi honek urtean 592.000 tona gas, 90.000 tona ur kutsatu, 8.000 tona hondakin arreskutsu, metal astunak eta diosina sortuko dituela aurreikusten da. Araba, Bizkaia eta Gipuzkako 7 paper fabriken hondakinak bertan errez. Testuinguru horretan Donostia bizirik errausketaren aurkako mugimenduak eta Bergarako Larramendiko Arnasa plataformak deituta gizakate bat egin dute asteburuan Donostiako Kontxan. Alderdi ederretik abiatuta estropaden bigarren eta azken jardunaldi erabakigarria ospatzen ari ziren artean. Erraustegia gelditu, sistema aldatu ez klima aldarripean osatu dute katea. Ildo horretan eskaera bat luzatu dieta agintariei, hondakinak murrizteko, berrerabiltzeko eta birziklatzeko plan eraginkorrak. ELA, LAB eta Komisiones Obreras sindikatuek eta EH Bildu eta Ezker Anitza IUk bat egin dute protestarekin. Ezker Anitzako harrak alderatu du adieraziz ingurumenaren aldeko horrelako protestak inoiz baino beharrezkoagoak direla. Larrialdi klimatikoa kontuan hartu beharra dagoela ohartarazi du eta Eusko Jaurlaritzak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ez dutela benetako inplikazioa salatu du. Marketing alde batera utzi eta hondakinen lege berria betetze eskatu dio Ezker Anitza IUk Gipuzkoako Foru Aldundiari. Lege horrek organikoak gainontzeko hondakinetatik bereizera derrigortzen duela gogoraraziz. Nafarroara salto Euskal Herria Bilduk abiadura handiko trenaren proiektua parlamentura eramandu hain zuzen ere proiektua birpentsatzeko proposamena egin zuen alderdi soberanistak, baina Navarra Sumak PSNek eta geroa baik bat eginda ezezkoa bozkatu eta Euskal Herria Bilduren proposamena baztertu dute. Bozketara joango gara, vamos a ir a la votación. Navarra Sumak PSNek eta geroa baik bat egin dute Nafarroko parlamentuan EH Bilduren mozio bat baztertzeko. Mozio horrek Espainiako gobernuari eskatzen zion erantzukizunak jokatzeko eta birpentsatzeko abiadura handiko trenean egindako inbertsio aberatsa, krisi energetikoak eta oinarrizko produktuen prezioen igoerak markatutako testuinguruan. Soberanistek ez ezik ahal duguk eta ezkerrak ere mozioaren alde bozkatu dute. Laura Aznalek mozioa defendatu du EH Bilduren izenean eta nabarmendu du zentzurik gabeko etorkizunik gabeko proiektu batekin jarraitzen dela. Eta kontuan hartu behar dela proiektu honen testuingurua. Aznalek aldarrikatu du azpiegiturak bereizi gabe edatzea baztertu eta zerbitzu publikoak bermatu behar direla, aberastasuna banatzeko eredu eraldatzaile batean aurrera eginez eta ongizate estatuak duen arriskua ohartarazi du. Gainontzeko alderdiei dagokienean Ainhoa Aznarezek Podemos alduguko bozeramaileak proiektu faraonikotze jo du HT eta azpiegitura hori Nafarroko gehiengo sozialarentzat benetan lehentasuna den galdetu du. Horrekin batera egungo trenbide sarea hobetzaren alde agertu da, herritarren beharrei erantzuteko. Marisa Simonek Ezkerrako bozeramaileak azpimarratu duenez bere taldeak aspaldidani mantentzen duen obra horren aurkako gaitzespenari eusten dio. Inora ez doan trena dela adierazi du eta gaineratu du ez duela balioko salgaia garraiatzeko. Testuinguru horretan Javier Esparza Navarra Sumako bozeramaileak esan du salgaien garraioa bermatuta dagoela eta nabarmendu du obra hori Espainiako gobernuak finantzatzen duela eta beraz partida horiek gastu sozialera bidera daitezkela Nafarroan. Jorge Agirre PSNeko bozeramaileak berriz AHTak eskualdeko trenaren osagarri izan behar duela defendatu du, behar desberdinei erantzuten dietelako. Uxue Barkos geroa baiko bozeramailearen ustez EH Bilduren mozioa erabat desegokia da, ez diotelako aurre egiten gaiari errealismoz eta inkoherentzia erakusten dutelako. Horiek ala ganberak EH Bilduren planteamendua errefusatu du, Navarra Sumaren PSNren eta geroa bairen aurkako botoekin eta EH Bildu Podemos aldugu eta ezkerraren aldeko botoekin.
Azken hilabetetako inflazioak laborarien ganduen eragina deitoratuta abiatu zuten protesta larunbat eguerdian Euskal Laborarien Batasuneko kideek manifestazioa egin zuten Donibane Garaziko kaletatik laborari sindikatuaren 40. urteurnaren karietara antolatu zuten ospakizun egunaren barruan. Banku, instituzio eta supermerkatuen irabaziak eta egiteko manerak salatu zituzten, ibilbidean zehar egin zituzten hitzartzen bidez, LB beti aurrera oihuen artean askok parte hartu zuen mobilizazioan. Beste hainbat eragiletako kideak ere batu ziren LB sindikatuaren urteurrenera. Esaterako Igor Arroyo, labeko koordinatzaile orokorrak azaldu zuen, LB-rekin bat egiten dutela nekazaritza munduak behar dituen premiazko neurriak aldarrikatzeko eta gehitu beharrezkoa dela lehen sektorea babestea. Amaia Muñoa, ELA sindikatuko idazkari nagusiaren albokoak ere LB-ren lana gora aipatu zuen. Bestetik aipatu Lerroburuetan ere Arabako metalgintzako sindikatuek hitzarmen berriaren aldeko mobilizazioak berreskuratu dituzte udako oporraldia eta gero era berean martxan dira negoziazio bilerak aurreko astean SEA patronalarekin bildu ziren, baina ez ziren aurrerapauso bereizgarriak eman bilkura horretan. Gaur lakoaren aurrean elkartu dira beharginak erakundearen esku hartzea galde egiteko Nerea Gartia. Arabako metalgintzako mahai negoziatzailea ostegunean batu zen, baina sindikatuek iragarri zutenez SEAk eman zituen aurrera pausoak ez ziren nahikoak izan momentuz, iragarritako mobilizazioak eta grebak bere horretan jarraituko dute, gaur sindikatuak lako aurrean bilduko dira. Arabako metalgintzako sindikatuek urte luzez daramatzate lan hitzarmen kolektiboa adosten patronalarekin. Gaur aldarrikapenek beste norabide bat hartu dute eta erakundeen erantzunkizun eza salatu dute. Sindikatuek diotenez erakundek zer egiteko dute gatazka laboral honetan eta horregatik gaur bildu dira Gasteizen lako aurrean. Hemen enplegatzaile bat ere badaukagu, izan ere Eusko Jaurlaritza eta administrazio publikoek ere metaleko langile asko dituzte bere baitan, bai zu kontratazioetan, bai egite dituzten kontratazioetan, hainbat esparrutan. Gaur hemen batu gara Eusko Jaurlaritzaren aurrean, azken finean Arabako eta EAeko kasu honetan herritar guztien gobernua izanik asko daukalako esateko. No está saliendo adelante pues por varios motivos. Salarios reales, jornada, son puntos muy importantes para todos los sindicatos. Ekainean izan zen mahai negoziatzailea batu zen azken bilera eta aurreko ostegunean berriz elkartu ziren sindikatuak eta SEA patronala. Sindikatuek adierazi dute aurrera pauso txikiak eman direla, hala ere, azaltzen dutenez ez dira nahikoak izan. Eskaerei dagokienez, behin-behinekotasuna eta malgotasuna mugatzea, laneko osasuna eta berdintasuna bermatzea eta aldi baterako ezintasunagatibo osagarriak hobetzea dira sindikatuen gainerako aldarrikapenak. Gauzak horrela, aurreikusita dute hurrengo astelenean, iraiak 19 berriz elkartzea. Eta ez ustekorik ez badago, hilaren 21, 22 eta 23 metalgintzako langileek lanuzteak egingo dituzte. Enpresa arloan lehen aipatu bezala, Iruñeko Volkswagen fabrikaren etorkizuna kolokan dago, izan ere, joan den astean munduko goi bilkura garrantzitsua ospatu zuten enpresako zuzendari eta ordezkari sindikalek landabeneko plantan. Bertan, Nafarroko Volkswagenen egoera aztertu zuten eta adierazi zuten 2026 urtetik aurrerako ekoizpen maila ezin dutela bermatu. Horrek langileriaren osotasuna mantentzeko arazoak ekarri litzazke. Nafarroako Volkswagen lantokiaren etorkizunarekin kezkatuta agertu ziren enpresa batzordea osatzen duten sindikatu guztiak. Pasaden astean Iruñako fabrikaren elektrifikazioa eta etorkizuneko bideari buruz mintzatzeko elkartu ziren, Volkswageneko zuzendariak Europa eta munduko enpresa batzordeko kideak eta Europako lantegitako ordezkari sindikalak Iruñako landaben. Adierazi zutenez ezin dute 2026tik aurrera egungo lanpostuak mantentzeko beharrezkoa den lan zama bermatu. Con las previsiones que nosotros tenemos y con la información con la que nosotros contamos, estamos hablando de volúmenes de producción importantes y como consecuencia también volumen o cantidad de plantilla importante por cubrir a partir del año 2026. Horrek nola ez fabrikako langile kopurua mantentzeko zailtasunak ekarriko ditu.
markak egiten ari dena da ziurgabetasun bat euki edo bidali, langileriari, baina horrek ematen digu 2026an ez baditugu produkzioak bermatzen goiko zenbakiak, izan ditzakegu arazoak. Gauzak horrela sindikatuek elektrifikazioaren erronkari aurre egiten laguntzeko deialdia luzatu diote gobernuari. Diru publiko asko sartzen da Volkswagenen eta perte horiek erabiliko dira aldatzeko produkzioa, pasatzeko elektrikora, eta horrek gobernuek egin behar dutena, eta deialdia egiten diogu batzordeko batasunetik, gobernuek egin behar dutena da hori egin ongi eta jarri gauzak ongi zuzendaritzari langileria guztia bermatzeko. Baina Peñalbak ere azpimarratu egin du Nafarroako lantokiaren indargunea 50 segundu oro kotxe bat eraikitzeko ahalmena dela. Fabrikaren etorkizuna erabaki bitartean ezin da bistatik kendu momentu honetan amaitu gabeko 13.500 kotxe pilaturik dituela Nafarroako Volkswagenek. Hauek amaitzeko txip elektronikoen faltagatik, bitartean lantokiak kotxeak ekoizten jarraituko du. Gizarte Segurantzako Ministerioak goizean elkarrizketa mahaiaren bilera batera deitu ditu eragile sozial, sindikal eta patronal nagusiak sistemaren gehieneko kotizazio oinarrien igoera eta erretiro pentsioa kalkulatzeko zenbaketa aldia izan dira eztabaidagai bilera horretan. Astelehena izan da gaur protesta egin duten Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta hainbat herritan pentsiodunek aipatuko gaia izan dute hizpide gaineran eta bertan izan da Iara Durreta lankidea. Pentsiodunek KPI errealera itzultzea eskatuko dute udazkenean eta inflazioaren bilakaera ikusita gainera 1.080 euroan gutxieneko pentsioa ezartzea eskatzen dute pentsiodunek. Pentsioen erreformaren azken txanpan Gizarte Segurantzako Ministerioak goizean elkarrizketa mahai bilera batera deitu ditu eragile sozial, sindikatu eta patronal nagusiak eta bertan sistemaren gehieneko kotizazioaren oinarriaren igoera eta erretiro pentsioa kalkulatzeko zenbaketa aldia izan dira eztabaidai nagusiak. Edo nola ere Jose Luis Escriba ministroak argi eta garbi adierazi du Espainiako telebista publikoa goizean, pentsioaren zenbaketa aldia ez dela 35 urtera luzatuko. Bien bitartean, Jospo Barrutia, Bizkaiko pentsioen mugimenduko kideak adierazi duenez, zehazki hori da Espainiako gobernuak nahi duena. Euren asmoa hori da, esan edo esan, Europarekin berba eginda daukate, eta aurten 25 urtera igo dute 15 urtetik 25era, Zapateron erreformaren ondorioz, eta orain 25 urtetik 35era pasatu nahi dute. Eta suposatzen dut tontoak ez dira, eta suposatzen dut badakitela gazte askok 35 urte kotizatzeko 3 bizitza behar dutela. Orduan ez dakit zer egingo duten, gaurko gazteak zerako pentsioa izango duten erreforma guzti hauen ondoren. Eguneko gaioak aipatuta eta albistegia amaitu baino lehen kiroletan, Urdaibai 6 urte eta gero gizonezkoetan eta Orio emakumezkoetan izan dira 2022ko Kontxako Banderako txapeldunak ikusi. Eta horrela iritsi gara albistegiaren amaierara, esan bezala Inazio Oiarzabal sare herritarraren bozera amaia izan dugu gaur eguerdiko magazinean gonbidatu nagusi gisa. Badaren elkarrizketarekin agurtuko zaituztegu jarraian, horren besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur zituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntuen esatarian ondizan eta bihar arte.